di jarri. Lehenengo harria ja duela 6 urte jarri. Duela 6 urte, harria jarri eta gero kuntziren hori bazkaltzera eta fartzera eta angulak eta limoi beltzak eta ez dakitzen, ez? Eta gainera arroz, ez? Ja, dena martzan zago. Bueno, duela 6 urte, instituzioetatik, EH Bilduk lortu zuen arroztegiaren proiektua gelditzea, eta hor egon. Une honetan, beraiek daude instituzioetan, behintzat Aldundian eta berriro martxan jarri nahi dute. Autogunean obra zuten hasi, harria zuten hasi, dirudien oso oraindik hor ez dago ezer, agian dirua lortzeko arazoa izango dute oraindik, baina bueno. Baina oraingoan ere hemen gaude, hemen dago EH Bildu, EH Bildu eta herri mugimendua. EH Bildu herri mugimenduaren eskutik, ez aurretik, ez atzetik, eskutik. Hori gelditzeko, hori ez gertatzeko, arroztegia ez egiteko. Eta obrak hasiko dira, badakigu, baina lortu behar dugu, gure erronka hori da, lortu behar dugu hori martxan ez jartzen. Eta arrazoiak baditugu, noski, arrazoi pila denak ezagutzen ditugu. Osasuna, arrazoiak izango duen kaltea, erakarriko duen kaltea, ezaguna da, guztientzat, ekonomikoa, bai Aldundiarentzat, bai udalentzat, 25 urtetan hipotekatuta egongo gara, diru hori bueltatzeko. Baina, bueno, badakigu bestaldetik, arrazoiak eukitzea gain, badakigu erraustegia ez dela beharrezkoa. Erraustegiak bat duela alternatiba. Eta alternatiba frogatzen ari da herri askotan. Eta hemen azarten bertan, guain, osbarren kontenarekin eta txartela erabiltzen duenak, onde erabiltzen duenak, badaki, errefusa zero dela, ia zero. Osea, ez dugu, ez daukagu ezer errausteko. Orduan, bueno, horregatik, hemen bildu gara, gaur, PNV-ren batzokiaren aurrean, ezkenean, horiek dira, zaietan zirkuntzatzen dutenetako batzuk, oso intar eta oso interes handiekin dirudienez, eta, bueno, hori izan da, gaurko